hauek ere hori bultzatzen dute, gero eta handiagoak, teknifikatu dagoak, prezioa jaisteko eta produzioa egotzeko. Eta hori aldatzeko, apurtxu bat zer beharko litzateke, aldaketa soziala politikoak, lanean ere, pasatzen ditugu, gaur egun horrelako kontsumoa ere egiten dugu, altxatzen gara, lanera goaz, lanetik korrikari ditugu erosketa, gero etxera goaz, eta lotara eta hurrengo egunea berdin, ez? Gauzak astiro egingo bagenitu, bestera baten biziko bagina, ritmo horiek aldatuko bagenitu, berriro ere, baina hori ez zaio interesatzen sisteman. Parkatu izan duzu, salmentan egarri duzula bajada itxela. Ez, sarean, produktorek berdin jarritzen dugu saltzen, ze lehen kanal batetik bakarrik saltzen duena, beste kanal batzuk baditugu, baina kanal hori sarearena jaitsi da, eta gelditu dira benetan dutena militantzia moduan edo kontzienteki kontsumitzen duen jende hori da gelditu dena. Zuek Mungialdean etxera bertara erabatzen zuen? Etxera erabatzen zuen. Mungia, hala da, asoko bestela. Bai, jasotzen dugu eskaria ostiraletik astelehenera eta ostegunean eramaten dugu etxeetara. Eta etxera ez bada, jasoa dute ere, Mungiako, Gutoi biziriken, bebeteko lokalean, edo Mungiako merkatuan. Guk emate ditugu hainbat errestasun. Bai, orduan hor, zeo zer pasada, zeo zer pasatzen da. Ze gari batean 300 edo familiari ematen bagenien jaten, gaur egun zergaiti, hori da, hori bizitzak nola eramaten zain. 300 barrika? Ez, hori baina hori. Hori podido, igual egongo dire berrogei, familia. Baina 300 berrogei? Baina batzuk eskatzen dabe, igual, 15 behin, igual beste batzuk eskatzen dabe, hilien behin. Baina... Laguna era safrea egiten duen, adibidez eskatzen dabe. Baina, nahi dut esan... Bai. Bajada, bai. Normala da, batean izan zen, bihar izan bat egon zen hori gizartean, bihar izan bat egon zen nekazarien artean, pasatara izin zen joan, orduan zeu zer egin behar zen. Elkartu ginen hori inguruko hori baserritarrak, eta pentsatu egin duen hori, etzerek etxe, eta bertan merkatuan bezaltzen egin duen, bertan merkatuan, itxita gote zen merkatuan, itxita zegoen. Eta gu joaten ginen, eta fugu zen denuntzia. Polizia asko eguan orduan dut, bai. Aia izaltzen ari dara kalean, kalean ez izan saldu, eroskin bai, beste denda batzutan, bia kalean ez. Eta orduan denuntziak dut duzen, orduan, behin baino goietan, municipalak etorri, eta izin dugu bezaldu. Izan, entetetko, Taren bajadaren arrazoia ikusten duzu, prezioa, merkatua... Bizitzak eramaten zaituela... Merkatua berriro. Merkatua etxean. Orain ja, ez daude etxean, nola jasoko duzu saskia, auta bestea. Naiz eta aukera ezberdinak eman, ez da errez. Baina horrek bai erakusten du nola posible dan. Eta... zeo zer gertatzen danean, gugana etorri ziren. Orain beste momentuak gaude eta ez da horrela, baina, bueno. Bueltatuko dira, Bueltatuko dira. Bai, azkenean ez da esatea batekin orain, baina gehiago da hori, nola bizitzak eramaten gaituen, eta azkenean errugera bada eta ez dakit, azertatzea beha zaila. Zuentzako hori arazo bat da, eta dira. Ez, gu oso txikia garen ez,
oso moldagarria gara. Eta leku batean ez duguna saltzen, beste batean saltzen dugu. Eta gure bezeroek ezagutzen gaituzte eta ez dakit, moldatzen gara. Baina gu, elikadura, azkenean, elikadura buru jabetza ez da bakarrik bertoka kontsumitzea. Da, produktoren arteko elkarlana. Da, kontsumitzaileak ezagutzea, kontsumitzaileen konpromisoa. Azkenean da, gizarte edo zera aldaketa bat, ez? Pentsakera aldaketa bat. Eta hor, instituzioek, instituzioetan egiten diren politikak asko esan dute, adibidez, lehen komentatu dena, ez? Eskoletan edo ospitaletan hemengoa kontsumituko balitz, gaur egun 7% edo kontsumitzen dugu Euskal Herrikoa. Beste guztia ekarri egiten dugu. Eta aldi berean, dana betetzen dugu eukaliptos, eta hor daude lurrak erabili gabe, produktore asko jartzen dira, esartzen dira, hortua jartzen dute, auta bestea, eta 5 urte iraute dute, eta gero ja utzi dute dute, ez daukate sarerik edo dana dalakoa. Orduan, gauza asko dira, gauza txiki asko dira, baina eginak ditugu, aldaketa batzuk egiten, askoz ere hobeto biziko eginak, bai produktoreak, bai kontsumitzaileak. Eta Laukarizeko eskola zuen bazkidea da, edo zuen... Bai, Laukarizkeko eskolara gutariko produktore batzuk bada emate jatekoa, gero gu sare moduan ere eskariren bat edo izan dugu, eta hori bada eredu oso ona, ez? Hori jarri ziren duela ja 6-7 urte edo. Hor dago nork eramaten duen aurrera proiektua. Laukarizen, hor jarri ziren guraso batzu, jarri ziren errekerre nahi zutela, eta orduan nahi zutela sukaldea eduki eskola, hori bat, eta bertoko produktuak kontsumitzen. Eta orduan, beraien iniziatibaz joan zen aurrera. Zer gertatzen da, instituzioen laguntzarik ez badokazu, gurasoak egon behar direla, horren tiraka. Eta gaur-gaurkoz, ez zaio interesatzen Eusko Jaurlaritzari edo dena alakoa. Egon ziren, proba piloto moduan, lau eskola izan zirela, Laukariz, Gernika, Markina... Eta proba piloto, baina ez dakitzen bat urterako izan zen, baina proba piloto batek dauka hasiera bat eta amaiera bat. Amaiera hori izan zen, eta jarraitzen dute, baina ez da egon, proba piloto bat egin baduzu, aterako zenitun ondorio batzuk. Ondorio horiek onak badira, eraman alduzu aurrera beste politika bat, eta dago geldi. Ez dago aurrera egiteko gogorik edo dena dalako. Hori sartzen dira gazka besteak, enpresa kategineko, enpresa handia sartzen direla, eta esaten dute kontuz, eta lagunak edo badituzu, Gero eskola publikotan hori da gaztutzen. Bai, eta gainera, izan da... Zure eskolan adibidez, baldintza batzen zen jantokia, baina, urte batzu dira, baina jantoki berria, baina dana kadena. De hecho, Eusko Jaurlaritzaren politika eskoletan izan da sukaldeak kentzea. Duela 30 urte, eskola guztiek zuten sukaldea. Gaur egun, ez dira gelditzen. Legardako eskola adibidez, Mungiakoak egin zuten eskola berria eta ez zuten nahi sukaldea jarri. Eta azkenean, errekerri biliziren guraso batzuk eta jarri zuten katerina daukate. Baina bintzat, sukalde bat daukate, biharko egunean aldaketa bat egin barra da, erresago. Zuen plantarentarako behar betzake sukalde propio egitea.
Kale eta sukaldariak.